Aitziber Urrestarazu, kaixo. Kaixo. Tira, Galdakaotik ekartzen dizuete, odola, egunero nola ekartzen dute? Ez, egunero ez, beharren arabera. Egun guztiak ez dira igualak eta segun ze estoka daukagun, ekartzen digute, edo ez hori eskaera guk egiten dugu daukagunaren arabera. Galdakaotik ekartzen digute eta normalen transporte enpresa batek ekartzen digu. Daukagu hemen stok bat, eta hor bete behar ditugu segun ze odol mota dan, daukagu balore batzu. Igual gehien erabiltzen dena A positibo bat, eki behar ditugu 8 o 10 poltsa, egunero egon barra daude hemen, segun grupoaren arabera, porque grupo guztiak ez daukate irteera berdina. Hori da, ez da, eta aipatu duzu, A positibo hori izaten da, gehien behar izaten dena? A positibo, 0 positibo dira, hemen gehiena erabiltzen dira, baina, bedaki jakingo dezu denen, 0 negatiboa da emaile unibertsala. Orduan hortik bai eukibarra daukagu beti, estokean desente, zati istripu bat edo zerbait balin badago, eukibarra dago, porque hori da transfunditzaiona edozein pertsonari probarik egin gabe, edo hori da behar da odola garrantzitsuena. Tokatzen den kasuetarako batez ere garrantzitsua da eskura izatea. Tira, esan dugu, Galdakaotik ekartzen dute, ospitalera nora heltzen da odola? Direktamente laborategira ekartzen dute. Gu transportistak ekartzen digu ona eta gu ja gestionatzen dugu odol hori. Guk, nortzuk zarete zuek, ze profesional aritzen zarete odolaren kudeaketa horretan? Normalen teknikariak eta fakultatiboak. Fakultatiboak astean zehar normalean beraiek egiten dute estoka begiratu eta eskatu, eta asteburu gauak menola 24 ordu garen, guk ere egiten dugu lan hori, baina berez, beraien lana da konprobatzea eta gurea gehien bat, gero jasotakoan behar duten probak egitea. Daude, protokolo batzuk daude. Urgentziazko zerbitzua da? Bai. 24 orduz egoten da hemen norbait. Bai. Eta konta iguzu, zein da prozesua odola heltzen den momentutik, ez beste pauso jasotzen ditu momentu horretatik aurrera? Alde batetik da, odola iristen danean, balin bada prozesu arrunt batean, dala egunero estoka begiratu, odol hori iristen da ona, guk odol hori ateratzen dugu, etortzen da nebera batean, hotz nibelak edo beti eduki behar ditu hori kontrol bat eramaten da aparatutxo batekin. Eta ze temperatura izaten da hori? 28 edo, bueno... Baina konstantia izan behar da. Orduan, odol hori iristen da, guk ateratzen dugu nebera hortatik, eta daukagu beste oskailu ontara sartzen dugu. Odol horiek aparatu honetan egiten diogu protokolo bat dauka, proba batzuk, ikusteko dena ondo dagoela, eta gero ja geratzen dira erreserbatuta bertan. Gero ja, bigarren prozesua izango zen, Barkatu, odola ondo dagoela diozunean, zer esan nahi duzu odola, baldintza egokietan dagoela bermatzeko prozesu bat jarraitzen duzu? Baldintza egokietan eta bat datorrela beraiek bihaldutako, han Galdakaon egiten dute beraien probak eta hori da oso ondo kontrolatuta, baina bazpare beti guk berriro egin behar dizkiogu proba batzu. Informazioa eta odola bat datozuela ziurtatzeko. Hori da. Ados, eta hori izango litzateke pixka bat, lehendabiziko urrats horretan egiten duzuena, eta bigarrena izango litzateke? Ja, izango zen, odolo hau, reserbatuta dagoen odol hori, paziente bateri ipintzea edo erreserbatzea. Hori ja da, medikuak eskatu behar digu petizio bat, esanez, nola pertsona horrek behar duen transfusio bat. Orduan guk hartzen dugu erreserbatutako odol hori eta egiten dugu proba gurutzatu batzuk, pazientearen odola eta hemen dagoen odol hori gurutzatu. Eta dena ondo balin badagoia geratuko zen erreserbatuta. Hori da, esango dugu rutina moduan. Gero ja urgentzie bat danean gauza aldatu egiten da. Tira, ohiko kasuetarako, normaltasun baterako hortaz, ze aipatu duzune modu horretan egiten duzuelan, eta gurutzaketa horiek hemen atzean ikusten dugune aparatu honetan egiten dituzu, ezta? Diana aparatu honetan egiten dira. Daude baita protokolizatutako proba batzuk,
eta hori egiten da. Eta zertarako erabiltzen da nagusiki odola? Aipatu dituzu kasuistika ezberdinak, ezta? Bai, hori dauzkagu kasu desberdinak. Adibidez daukagu istripu larriak, hori izaten dira urgentzitako kasuak, gero kontatuko dugu nola dijoan. Gero dago beste kasua dela kirofano programatuak, ebakuntza programatuak, normalean ebakuntza horietan ez da askotan transfunditzen. Esaten dira, belaunak, aldakak, eta gero daukagu ebakuntza larriak, momentuan eskatzen dizuena hemorragi bat, edolako gauzak, horiek bai programatuak izan arren, azkar irten barzaio, eman barzaio irteera. Eta gero ja, daukagu kasu gehiena transfunditzen dena diela anemiak eta hematologiko gaixotasunak. Horiek bai programatuak dare, eta horiek normalen etortzen die bezperatik eta egiten zaie probak eta hori aurretik. Orduan kasu horietan erresa edo guretzako die programatuak eta ja bere odola eskatuta eta dena erresa. Programatuta dauden kasuetarako jokatzeko modua bat da, baina lehen aipatzen zenuen ez da, batzuetan azkar jokatu behar izaten da urgentziak sortzen diren kasuetan edo aurre ikuspenak apurtzen diren kasuetan, halako kasuetan zeintzu dira jarraibideak, nola egiten duzuen? Normalean istripuak edo hemorragia agudo bat etortzen dena urgentzitatik, egin behar duguna da, medikoak eskatzen du zerbait, deitzen diogu desesperadak edo urgentzi larriko poltsak. Orduan, guk eskaintzen diogu zero negatiboa dela, emaile unibertsala. Eta beraiek eramaten dituzte poltsak probarik egin gabe printzipioz, oso urgenteak baldin badira. Gero ja, daukatenen behaie pazientea estabilizatuago edo behatzen digute dola, eta orduan gero egiten dugu guk proba guztiak, beste guztiekin bezala, baina egiten da gero. Beraien poltsa beti zero negatiboa da eman behar duguna hasierako momentu larri horietan, ezta? Hori da. Eta gertatu izan zaizue, noizbait odol-bankuak emaila baxuagoan egon eta behar beste odol jasotzerik ez izatea? Ez, sortez, nahi behintzat ez zait gertatu inoiz. Normalen oso kontrolatuta daukagu hori ez gertatzeko. Orduan, pentsa etortzen dela urgentzi bat, odol asko galtzen dola, printzipioz bi poltsaka sartzen zaio, ezin da ere gehi. Orduan ematen digu denbora, galdakora, odol gehi eskatzea ez gehatzeko ezer gabe. Orduan normalen, zaila da, izan barko zan ja, istripu larri bat, baino pertsona askokoa, eta nik uste kasu horietan ja emergentzietatik egiten dutela bideratu ospitale desberdinetara. Hori da kasu bat egiten dena beti bideratu ospital desberdinetara, hori ez gertatzeko. Izan ere hori gertatzeak ondorio oso larriak izango dituzke, ezta? Badakigu denok ze ondorio izan ditzake. Eta ez zaizu inoiz halakorik tokatu, diozun moduan balakoetan bestera batetara jokatzen duzu. Odoli gabe geratu geralako ez da gertatu. Momentu honetan adibidez, hozkailu honetan, zenbat litro odol egon daitezke? Zenbat poltsa dauzkagun? Alde batetik daude erreserba gabeko odolak, ez dakitze esango nizuke 25 poltsa, eta gero daude aparte erreserbatuta ja. Baina horiek estok barruan ez ditugu sartzen. Erreserbatuta daudenak dira, ja esan dizuna medikoak eskatu dituen transfusiorako erreserbak. Hori, gutxi gora bera, 25 poltsa edo, ez dakit. Eta, odola jasotzen duzuen momentutik, zenbat denbora izan dezakezu hemen hozkailuan? Badauka iraungitze datarik? Bai, odola dator iraungitze datarekin. Osea, hori beraiek ja handikan ekartzen digute kaduzidade datarekin. Egunen baten hartzaile izateak laguntzen du etorkizun batean emaile izaten beti ere baldintzak betetzen baldin baditu? Gauza da, normalean jasotzen dutenek izaten dira pertsona helduagoak edo gaixoak. Eta ez da hain erresa beraiek emaile bezala gero jokatzea. Orduan, horregaitik da garrantzitsua gaztetan izatea emaile eta kontzientzia hori edukitzea eman behar dugula odola. Odol gutxi da, dago urteko sasoi askotan odol falta izaten da. Adibidez, oporrak eta bai egiten dituzte kanpainak odol emaileak jasotzeko, orduan bai da oso garrantzitsua da. Kontzientzia gehiago izan beharko genuke. Bai, gaztetan
sobre todo, bai. Eozeinak behar izan dezakegulako, gu geuk ez bada inguruko norbaitek. Karo, eta askotan izaten izan barko zen modu altruistan eman barko genuke, ez pentsatzen guk egunen baten beharko genukela, baino, bai, falta behar da. Ados, baitze behar urrestarazu, eskerrik asko. Bueno, zuei, esker mila.